Ziko gara, Arratzaldeo. Soko bilkura hasiera emango diogu. Lehen puntua, aurreko bilkurei dagozkienaken zirriborroa onartzea hala badagokio. Badago irabakizunik, ikarpenik, aktaren inguruan. Gauza da, arrekoa egiten duguna, eta egiten duguna resumitua eta ematen du zeo-zerretik falta dela, eta hori ikusten dugu oso txisita dago. Eta hori ikusten dugu, ordenantzaren temaki, bakarrik dotazioa eta lehenengo erosan proposamen bat, eta gero gobernotik egin proposamen bat, eta guk ez den onartu, eta gero aldaketari nintzen, eta bozketan nintzen. Eta ere bakarrik azaltzen da bozketan. Arrozei badago, grabazio osoa da. Ez horregatik, ez dago ikitzen gaizki dago da, nola egiten dugun hori, hain txikituta dago. Lehenak esaten duena, da, edo dena jasotzen da, edo grabatzen da, eta grabatu eskero, aktan idazten da bakarrik ondero jasotzen da. Baina ez da grabatuta dago, ez da transpiratzen. Baina kontua ez da eztabaida, kontua da, hemen agertzen dela. Talde proposamena aldatzea adosten dute, ondoren agertzen den moduan. Eta kontua da, aurkezten den, ordenantzetan aurkezten dena, gu baserriei eta urbanizagarriko baserri eta etxe bizitzatik barne daudenak zerga jeistearenak gu horren kontra geunden. Eta hori ez da nion agertzen, ez? Bai gu eta baita ere aldatzetzailea. Eta gero hori gu ez gaude horren alde, eta gero adosten dugu, ez da hori punto hori onartuko, egingo dana da mantendu dakaten zerga, eta hori bozkatzen da. Eta niretzat ez da gauza bera. Ez da, ez da dena. Ez daki. Nahiko zenuteke adibidez jartzea zuen ekimenez, zuek proposatu duzuela, besteak onartu dutela, eta... Ez que plenora datorren ordenantza guk hori ez dugu onartzen. Guk hori egiten diogu aldaketa bat. Ez gaude ados eta proposatzen dugu aldaketa bat egiteko. Eta gero da hori adosten dugu. Niretzat hor dago ez Ez dakit, nire proposamenetu izan pixka eta ikusita grabatzen hasi zirela hainbat batzorde, hainbat zehar, pixat optimizatzea aldetikan, baina bai da egia, igual ohitura batikan niri ere onartu behar dut. Errezagoa da, irakurtzen dezu eta pam. Baina pixat ere hori izan irizpidea. Nork irakurtzen zituen, ze lan emate zuten, eta benetan lan horri zeetekin ateatzen zaion benetan, hau da. Funtzionario baten zenbat ordu ematen dian, holako gauza bat egiteko, material hori beste modu batera eskuragarri dagonean. Orduan, behaien danek esate zuten hobeto zala beste modu hortara egitea, kontua bai da, baina horietan hau pixka jarri degunetikan, bai daude horren hainbat matiz egon dira hau biztatuko bat inbazak, galdera hau agian hain laburtu izan beharrean prozedura. Gainetik, igual ez tabida osoa edo... Ez tabida osoa ez baina bai, egindako proposamenari... Ze prozedura jarretu da? Hori, ez dago ados... Lehen bizi ez da onartu, negoziatu eginda eta amaitzakoan hau batez onartu da proposamen berria dozterik. Baina zure argudia ez da egin. Bide argudia da hori. Momentu batean ere bat ateratzen da eta aktori dagokienez hori esaten du. Grabatzen bada, ez da dena jaso behar, ondori bat. Baina uste duten guztiok eroso sentitu beharko gineatekeena. Bai. Nik nahi dago nike, orain egin duguna, hau nahi dugu jartzea, eta jartzea. Nik hau nahi dugu. Ez da bai da osoa, Bai, kasasuan besteak eta besteak egin. Importazioa zeizuez,
Nik jarraituko dut egiten nire ustez egin behar den moduan, esan beti sartuko da. Ez bada zuetzan lana edo molestia. Ez, azkenean da, ze postura ematen dugu, eta... Bai, que conste... Zaten dut, nidakak, gu talde bezala begiratu dugu akta eta dakagu, jode, irakurri dugu eta esaten dugu. Gure entzako esaten dugu. Zene falta da hau, horrela izan zen, eta gu dakago kezkan, bai. Buen horria duzu, Pedro. Bai. Baina esaten dut, jende helduak ez badu web horria begiratzen bideorako, ez du begiratzen aktarako, zelkarrik dut. Por puntualizar, yo creo que el acta reflejado es que no solamente son las intervenciones, sino que luego hay sugerencias, propuestas, peticiones que se hacen a la alcaldía que quedan ahí. Yo sé que es muy difícil resumir un pleno como fue el de pleno extraordinario de colaboración interior, pero creo que hay que hacer un esfuerzo en recoger esas cosas. Ahí está el vídeo, a mí me gusta seguir. Si viene alguien y me explica cómo podemos seguir un vídeo y un acta y saber más o menos un extracto de eso, te cuesta a ti recogerlo, imagínate a nosotros. Creo que las cosas claves, sobre todo las preguntas, las sugerencias que se hacen a la alcaldía, al equipo de gobierno, las solicitudes, se deberían recoger. Y no se han recogido. Aquí se hablaron de un montón de cosas, no vamos a retomar temas, de informes técnicos, jurídicos, no aparece nada. Está en el vídeo, pero no tenemos una guía. Creo que sería bueno hacer un resumen, sé que es difícil en ese pleno, pero en otros creo que es más sencillo. Y aportaría bastante claridad a la hora de revisar actas, etc. Ahora retomar otro tema y tienes un índice, una guía de por dónde han ido los tiros. Creo que es bueno, es nuestra opinión, ¿eh? Nik uste dut, erdibide bat topatze aldera, saiatuko nintzateke hau laburregia dela edo gehiengoak ikusten dula laburregia dela eta ez dula ondo betetzen Zerrengo punto dagoz, galdera, eta erantzunak izagoz. Horrek izaten dut, horrela segin gara, egin ikarko segitu bideoan, bai, hori da, berak esaten eta legeak badirudi hori esaten dula, baina bueno. Adibidez, ezke hori da ordenantzetan, baina gero bestea da, edo... Segutu bat, haibitzen konklusio bat atratzen zen, nire ustez, ez dela egongo gara hemen binda berriro, nire ustez oso handi geratu da, ulertu dut oso ondo, nik uste dut ere Jorge ulertu dula oso ondo, berak teknikoki binda berriro aipatu du, argudio teknikoa da, bere esaten du, bideoan dago. Kontua da, ikusten baldin badegu, eta hemen badirudi gehiengoak hala eskatzen dula, saiatuko dugu gera, edo eskatuko dugu idazkariari mesedez, saiatzea hain laburean erabakia bakarrik agertu beharrean, mesedez, horren ibilbidea nola baiterea aipatzea. Hau horrela eginda, galdera hau eginda, galdera hau erantzun egin batzeo, modu laburtuan, baina izatean nola baiteko bileraren eskema bat. Ados gaude? Aipatu dezakegu zer gauzetan gustatuko ditzaigu agertzea. Hori batazan zer den inguruan. Bestea izan da udaletxearen funtzionamendua egungo lankarga askatze proposamena eta batzorden funtzionamendua. Hor agertzen da boska, boskaren emaitza. Bagun nahi dugu ere azaltzea gure ezetza zergatik izan zen. Zea rasoi eman denitu ezetza esateko. Alde batetik, bideoan dago, bekusten genuen, orain 2008ko aurrekontuak hortzen daudela, eta hor 2008ko ikustea, ikusten zala beharra, lanagatik beste pertsona bat beratzea, baina koste hau handiagia iruditzen zitzaigun eta pentsatzen genuen bazaudela beste formula batzuk kostea txikiagoa izateko. Hori izan, eman genitu narrazoiak alde batetik. Hori, eta gero galderetan hor agertzen da, galdera guztietan ez dago nolako erantzunik, eta gero bigarren galderan Pedro galdetzen duenean rekerimentuaren inguruan informazioa nahi genuen eta berak aipatu zuen nola rekerimentu hau jaso zala uztailan eta hori arte honen berri ez genuela izan. Eta nahi genuen hori ere hortzen agertzea. Eta pentsatzen eta erantzunak ere
eman zirenak ere ondo gogoratzen. Bigarren puntua alkatearen dekretuen kontrolari dagokio. Hori 30ko akta helburua. Gero bestea da emisatzekoa. Ez, eta nik uste dut ordu eta erdi egon ondoren, hor datorren informazioa, ez, gaudeak dira. Nik uste dut hor zeudela bai zuk egindako sarrera bat, eta baita ere bai afeta eta gugeok egindako esanegazioetan edo arrazoietan punto batzuk azaldu beharko zirela. Alde batetik teknikatie bai arkitektoa eta markadorearen informeako zeudela eta zirela kontuan izan, eta nik uste dut informazio hori ere izaten ez da baina bai... Arazoa akta dela bidea, hori da akta. Nik ingo dut, baina... Baina, bideoa da, papela, izen buru egin dut. Baina horrela, gero kopi bat da. Akta da bidea, horrela da, esan zena ez nik lagutuko da nahi dut. Urretzeko zen nahi zen, zuk sartu nahi duzu, beraiek ere eurena, haien logikoki eurena, eta azkenean egin duguna izan da bideoak transkidatu. Arazo hau, horretzen badia zuen, ez da lehenkoa bakatik. Orokorra da, gertatzen da adibidez irigintzako batzen dira. Normalean, 19 eta 20 orrialdetako akta bat ateratzen da bide. Nik ez dut uste inot irakurri esaten dut hori. Ez du sinisten. Eta eukitzen dugu pertsona bat, 20 edo gehiago egiten. Horregatik ateratzen lege bat esan ez. Argumentoa esaten dena grabatzen bada, atera duena. Ulertzeko zergatik egiten ari dena, goza kapritxe. Orban horrek suposatzen du, aktibatik eta bide dut zela. Teorikoki bai, hor da dena. Jakiteko zer esan den, horatik esatzen da bideo esan. Horatzen zuen esu, bidea. Hor duzu, claro, ya ez que nik esan nuen hau, ez. Formatu aldatzen da, kontua da, ohitura, noski ohitura kontuak egon aldiala, eta guri ere agotzen itezitzen, arraroa, asko zer errezagoa da, ohitura dakagunetzako. Baina badin badakizu ere plenoa nola juntzan, esatezu, minutu honetako, gutxi gora bera gehiago landu zen, ez dakit, azkenean ohitura kontua da. Hartzea, zer esan hitz egin zan. Azkenean da, formatua bat da paperean, eta idatzia guztiz, eta bestea da, bideoan edo audioan formatu ezberdina daude. Legeak esaten du, audioa da legezkoa, ez? Bideoa ez, audioa. Grabazioa. Yo he preguntado esto y creo que es el tercer pleno que digo de las preguntas y respuestas. La primera noticia que tengo que el acta es el vídeo es hoy. Sí lo ha dicho el primer día, eso no sé. Y en el bazón de Dividiza también. Bueno, en todo caso, edondola, guztiok nahi duzula badakoa gustora egoteko. Hori ere, noski zuek estudio osoa duzue. Esateko hau ez zakatu zi hau esan zen, nik dena jaso. Berrotzen dugun guztiok gustora. Baina berez, gaur egun paperean jartzen dagoena izango zen aurkibidea bezala. Azkenean akta da bideoa edo audioa eta paperekoa da aurkibidea. Baina paperekoa asko zera, zera erakotzen da esu. Sí, nosotros sí sabemos por dónde ha ido el orden del día, cómo se desarrolló el debate, las aportaciones, pero alguien quiere ver de fuera... Baina orduan, hemen erdibidea ulertzen ari gara, ulertzen dugulako, hori da guretzako erosoago gu dakigulako. Eta hemen esaten egia, osatzuteko eztabaida ez. Akta berez jaso gartzozak, eztabaida osoa. Hitzez hitz, hori da akta bat. Gaur egun, berez bai, hemen bai, leheno baten bai. Inoiz ez da jaso horrela. Osa bada, ze gaitasun dauden jasotzeko, gaitasuna balego,
daiteke, eta adibidez hirigintzako batzordean grabatzearen astean arrazoi izan zen, ondoren transkribatzeko, ez horren laburpen bat egiteko. Ezta? Edo bideoa ere bai, hori, ziurtatzeko. Baina da doblea da. Eta gure lana baldin bada, guk badaukagun hor material hori, eta gure lana da hori aztertu, eta ere baldin badagun laburtzea. Yo creo que hay cosas importantes que no se refieren en acta. Creo que es muy fácil de seguir un acta si ponemos las cosas importantes, no digo palabra a palabra y no la descripción completa, pero hay preguntas y una respuesta, pues no te la cosa. Nik bujaritu dugu pixat, aia teknikoan adierazi zizkigunak, esan zibizitzaigun legeak horrela egiten du, eta bar. Y a mí me choca que antes no se trabajaba así y se ha empezado a trabajar con vídeo. De hecho, hemos tenido varios plenos en los que no había vídeo y teníamos las actas y después se ha pasado a la forma de trabajar. Porque, pues bueno, vamos a decir lo que sea mejor para todos, ¿no? Para la transparencia, para comunicar y para que nos sirva de vida a nosotros. Ese es un poco el motivo de la sugerencia, ¿no? Bueno, ikusiko dugu eskeia moldatzen dugu da, esan baldin badago erdibide bat da eta pixabitzan laburpen moduan egotea, ondoren ikusiko dugu ondo islatzen du, ez du nahi ondo islatzen, eta gure ekarpenekin horrela dugu. Bai? Horrein bai, alkatearen dekretuen kontrola. Imaginatzen dut, alkateko horiekin. Nahi bat zuen osatuko ditugu eta horrengo. Y ahora el vídeo no habrá ni que aprobar las cartas. No, bueno, hau bai. No sé. Bai, hor da, bai. Hortaz, ez dira onartzen, segitzea. Aldaketa hori izaten badago, aldatzen dugu, da zinean postura hori. Bai, zer da horretu itxekia, Ez daude, en kontraz. Ez ulertzen badago. handik geratu da. Honelako kasuetan egiten duguna da, jasotzen da eskaera, osatzen da, bidaltzea den mailez, eta esan duenak zerbait fantasela esaten eskatzen du. Ez, hau hobeto, edo, bale, konforme daude. Horrela egin dugu. Alkatearen dekretu ez... Irakak ez da kakizka, baina badakit ginen duela izketan zu trafiko hori hartzen duzun egun eta amazortzia. Egun eta amazortzia. A ber, ez dago, badakit ez dakiz ze bilenak ingen duen ez da. Ara, ze postu hori dela postu baina. Zure hori, zer egiten du. Kontua da... Egiten zuen Joseba, Nola, ez dago mudatzen, kontua da hemen erabakileke zeinek edukiko duken ardura hori. Bai ezin dara izan, kargu politiko bat. Hortaz, bere garaien eta trafikoaren arduradun udaltzen burua zalinean berak egitezu. Ondoren, udaltzen burua zehonez, idazkariaren esku geratu zen eta irma izan zen, eta orain nik galdetu du, ze praktikan alkatea da udaltzen burua, eta nik galdetu du, ni izan behar bat naiz, ni izango naiz. Baina, ondoren, aztertu genuen teknikoki ea posible zan, eta direz bat teknikoki izan behar da beste zera bat, eta galdetu genion, berak bere prestutasuna erakutsi zuen, eta hola mantendu dugu. Zan, badakit ginen duela izketan tema horrekin ez dakit ziko nesuan, eta esan duen uste asuntan eta. Ez dut dakita hau kontatu duten. Nik uste hori izan dela duela gutxi eta zuzenean bulegoan nahiatu zen zerbait, edo pendiente zegoen zerbait. Ez dakit ez da komentatu. Dokumentoak firmaren izenean omen zetozen. Bai, eta aldatu nahi. Eta bere esan zidan. Ez dauket nindugu interesik, Ez,
Badakit egin dula eta jakitzeko zunoa da, ez dakat kezka zu egoteko ez egoteko. Hirugarrena, 151/2019 prozedura laburtuan Jesus Maria Arrizabalaga Urbietaren auzia aitortzeko proposamena. Bueno, gai hau landu baitere tokiko gobernu batzordean, organo horri zegokion, eta bertan proposamen hau landu gendun, eta izango litzateke nola osoko udalbatzari dagokion erabaki hori hartzea, ea alde, proposamen honen alde boskatzen dugun, eta aurrera eratzea. Badago ekarpenik, edo ez aldeko boska. Laugarren puntua, 2008ko abuztuaren 17 tokiko jai eguna izatea bostea, ala badagokio. Berez, dakizuek ezela, egutegia, jaien egutegia, hainbat jai egun daude, estatu mailatuak, autonomikoak, eta herriari dagokio berea ekitzea, guri abuztuaren 16 dagokigu berez, edo hori xera betzen dugu. Kontua da aurten igandea dela, bueno, aurten 2008an igande izango dela, eta hortaz normalean prozedura oikorena izaten da baurrengo egunera pasatzea, eta alaxe egin dugu. Hortaz, abuztuaren 17 astelena deban jai eguna izango litzateke. Eta imaginatzen dut hori ere boskatu egin behar dugu. Aldeko boska. Bai, deban jaia. Ez, da herri. Bosgarrena, Euskararen eguneko adierazpen instituzionala da. Aintzeke Abenduaren 3 Euskararen nazioarteko egun hori eta egun hori begira, ondaren adierazpena irakurriko dut, eta nire berriak, ondo berriak. Ongi etorri, etorkizunera. Jauzika dator Euskara, jauzika mendazimendu, jauzika egunezero, bihotzetik bihotzera jauzika. Eta batez ere, Espainez Espain jauzika. Bere eguna du gaur Euskara, nazioarteko eguna zuzen. Baina ongi asko dakigu Euskaliztunok gaur ospatzen duguna ez dela egunaren mugetara errenditzen. Jauzi egiten du Euskarak egunaren mugez gain dire. Jauzi egiten du Euskarak muga guztien gaini, gure hauan bizi-bizi, gure belarrietan zer nahietarako presbeti. Noranahiko Euskara gurea, denona. Zer genuke bestela gaur ospatzeko? Bide luzea egina du Euskara, eta arekin batera Euskaliztunok eta Euskaltzaleok. Etorkizuna irabazteko etengabeko aberina. Bide luzea du egina Euskal Gizarteak Euskara plaza guztietara duintasun osoz eramateko. Eta asko lortu da. Jarduna berak erakusten dugu egunero. Ezinbestekoa dela bide horiek gauzak egiteko moduak etengabe eguneratzea, eraberritzea. Irudimenez biziagotzen. Eta argi erakusten ari gara, euskalgintzan ari garen guztiok prest gaudela. Eta gogotzu, irakaspena barneratzeko eta praktikan manditzeko. Jarduerak adostu ditugu, diagnostikoak hurbildu ditugu, ekimenak josi ditugu elkarrekin. Elkarrekin ebaluatu dugu egindakoa, elkarrekin hobetuko dugu hobetu beharrekoa. Eta gizarteak erantzun sendoa eman du. Honetziz, Euskararen erabilera ere iraunkor eta argian handitzeko
estrategia eta molde berriak. Badugu, bai, zer ospaturik aurtengo Euskararen nazioarteko egun honetan ere. Ezagutzen ez genuen modu batean aktibatu zituen iazko gizartearik eta arrakastatzuak euskaliztunak. Neurri batekoak nahiz bestekoak. Aktibatu zituen, baita ere herria aginteak eta askotariko gizarte erakundeak, ikuspegi berri batetik. Eta batez ere, estrategiak eta diskurtsoak eraberritzeko joera eta prestutasuna aktibatu zituen. Aldekotasuna horrela, konpromiso eragingarri eta praktiko bihurtzeko bidean jarri zen. Badator, hurbileko ostertzean ekimenaren jarraipena. Euskaraldia berraktibatuko dugu. Berriz ere denon arteko adostasun eta lankidetza. Eta hurrengo urteko Euskararen nazioarteko egunak izango du, ezinbestez, toki propioa liketa sozial erraldoi honen inguruan. Ez da baina, horretara mugatzen Euskararen erabilera erregotzeko egin gara. Ezin inola ere horretara mugatu. Alorrez alor, landu beharra dago erabileraren landarea, sendoaz da hain. Ugari dira, berari asko lanketa eskatzen duten alorra. Eta hori guztien artean bada bat gizarte bizitzaren gune-gunean dagoena. Ekonomia, lana eta kontsumoan biltzen dituen arloa, hain zuzen ere. Gizartearen eta herritarren bizitzaren motoren nagusia baita. Arlo sozioekonomikoak eta euskararen erabilerak elkarri egin behar dioten ekarriaren garrantzia ez da gutariko inorentzat ez ezagut. Badakigu ez dela hizkuntza normalkuntzarik lanaren, ekonomiaren eta kontsumoaren munduan erro sakonik ez duenik. Munduaz dira, alor horretan ere eragile nagusia egiten ari diren mugatzen. Eta horietan lehena, zalantzari gabe, euskararen erabilera askotariko erakundeen izaeraren ezaugarrien artean txertatzea dago. Bide berriak, modu berriak, arlo sozioekonomikoan ere. Estrategia berria beraz, konpromiso berria, konpromisoari erantzuteko molde berria, praktika berria. Azken batean, aldekotasun eraldatzailea da gure gizartea. Euskalistunok eta euskaltzaleok aktibatuz bideratzen ari dena. Bertan du euskarak etorkizun. Bide eta praktika berrietatik datorren etorkizun. Ongi etorri, etorkizun. Horrengo, boskatzea dagokigu. Adierazpenaren aldeko boskak. Bialdu genituen baita ere, oain beharko genduna zen sartu puntu gisa beste bi puntu hauek, hau da, ekarri ditugun beste bi adierazpen, azarako eta bostekoa, indarkeria matxistaren aurkako eguna, eta bestea Boliviako Estatuari dagokiona. Hortaz horiek gai ordenean sartzearen bizi onartu beharko genuke, eta ondoren irakurri eta adostea. Bi adierazpen hauek gai ordenean sartzearen aldeko boskak. Azararen horreta bostekoarekin. Nahiko testu luzia da, eta egual ondo biltzen bazen zuen, irak eta batek zutra kasuak dela, sarrera irakurriko eta proposamenean agertzen dian 10 puntuak. Azarako 25 emakumeen kontrako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna. Adierazpen instituzionala. Azararen 25 emakumeen kontra burutzen den indarkeria mota oro guztiz onartezina dela esateko eguna da. Gainera, indarkeria sortzen duten eragile eta egitura guztiak errefusatzen ditugula esateko eguna da. Eta gure herrian ez dugula ez bakerik, ez normalizaziorik izango emakume izate hutxagatik, emakumeak hiltzen eta erasotzen jarraitzen den bitartean aldarrikatzeko eguna. Horregatik, egun honetan, erakunde publiko borroka horretan dugun lehentasunezko eragile izaera berretsiz, konpromiso zehatzak hartu behar ditugu. Beraz, Debako udalak honako adierazpen instituzionala aurkeztu nahi du osoko bilkuran eztabaidatu eta ondoren onartzeko. Proposamena. Lehenengo puntua, Debako udalak emakumeen munduko martxak bultzatutako indarkeria matxistaren aurreko erantzun protokoloa bere egiten du. Bigarrena, Debako udalak Foru Aldundiari eta emakunderi eskatzen die emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alorreko aurrekontu partidak handitzeko
berdintasun zuzendaritzak eta epaitegi espezializatuak modu iraunkorrean sendotzeko eta indarreko legedia berraztertzeko konpromisoa hartzeko. Hirugarrena, Debako Udalak herritarrentzako eta bereziki emakumeentzako dauden baliabideen gaineko informazioa eskuratzeko bideak erraztuko ditu eta dagokion lurralde mailan indarkeria matxistaren kontrako zerbitzu sarearen funtzionamendu egokia, elkarlana eta koordinazioa bultzatuko du. Beti ere kontuan hartuz adin txikikoak eta biktimen seme-alabak. Laugarrena, Debako Udal honek neskei, gaztei eta emakume helduei zuzendutako jabekuntza jarduerak abiatuko ditu, besteak beste autorengo gaiak kobratu ahal izateko modu iraunkorrean. Autodefentsa feminista, bikote harremanak eta harreman sexuafektiboak, amodio romantikoak, sexualitate libreak eta bar. Debako Udal honek nerabei eta gaztei zuzendutako sentsibilizazio eta formazio jarduera iraunkorrak abiatuko ditu, emakume eta gizonen arteko harreman parekideak sustatzeko xedez. Zehazki, hezkuntza sexuafektiboa lantzeko, indarkeria matxisten askotariko adierazpenak desnaturalizatzeko, baiezko onespena lantzeko, maskulinitate ereduak lantzeko eta bar. Seigarrena, Debako Udal honek indarkeria matxista jasan duten emakumeen erreparazio eskubidea lantzeko jarduera iraunkorrak martxan jarriko ditu besteren artean, omenaldiak, zineforunak, bisibilizazio ekimenak, kaltorreketak, akompainamendu soziala eta bar jaso. Zazpigarrena, erakunde honetatik, borroka feministaren alde hartu dugun konpromisoa berretsi nahi dugu indarkeriarik gabeko gizarte demokratiko bat eraikitzeko bide eta tresna nagusia denean. Eta 8. bat egiten dugu mugimendu feministak azaroaren 25-erako deitutako mobilizazioekin eta jendarte osoari ere dei egiten diogu mobilizazio horretan parte hartzea. Astelehenean izan zen, baina hoxe. Azaroaren 25-erako adierazpenaren aldeko bozkak. Eta hirugarren adierazpena, Boliviako estatu kolpearen aurrean indako adierazpen proposamena. Azaroaren 10-ean Boliviako estatu plurinazionaleko presidente Evo Moralesek bere dimisioa aurkeztu zuen, poliziek eta militarrek behartuta. Dimisioa baino lehen Morales presidentearen bere gobernuko kideen eta Boliviako beste hainbat hautetxien senideen kontrako erasoak eman ziren. Estatu kolpe horren ondorioz, egoera benetan larria da eta konfrontazio zibilerako arrisku handia dela azpimarratu nahi dugu. Izan ere, estatu kolpea bultzatu duten indarrek, errepresioarekin erantzuten ari zaizkio Moralesen alde antolatutako herritarrei. Aurreko hilabetean izandako hauteskundeetan, Evo Moralesek bozen 46% lortu zuela eta hauteskunde horiek errepikatzeko prestutasuna adierazi duela azpimarratzekoa da ere. Egoera honen aurrean, Debako Udalak batetik gogo salatzen du Bolivian ematen ari den estatu kolpea, bestetik Moralesen kontra altxatu direnei eskubide zibil eta politikoen errespetua eta gatazka negoziazio eta akordioaren bidez konpontzera dei egiten die, eta estatu kolpe honen kanpo bultzatzaileei injerentzia gelditu eta Boliviako soberania errespetatzera deitzen ditu. Baita ere, bere babesa adierazti nahi die Evo Morales presidenteari eta El Alton eta Bolivia osoan kolpearen kontra mobilizatzen hasi diren herritarrei. Eta herritarrei egiten die estatu kolpe honi aurre egiteko antolatzen diren mobilizazioetan parte hartzea. Adierazpenaren aldeko bozkak. Hau batez. Hori, pentsatu, zer izan dira, zer bat izan dira batez? Bi adierazpen. Oso du. Pentsatu dut ikusi eta altzatzen zutela eta horrela galde eskarietara jatuko ginateke. Badago galde eskarizunik. Lehenengo tunelen temakin zer berri dago, zer. Gaur bertan telefonoz hitz egin dugu Eusko Trenbide sarearekin eta badirudi zailtasunak daudela
tunelakin, eta lanean ari ziala gehiago erori dela. Orduan badirudi ilusio hartuko dula honek, eta bilera proposamen bat egin diegu, alik eta informazio hori eraukitzeko, jakiteko nola kudeatu, ze oain nire autobusak eta bat daude hemen, herritarrei batezain zerbitzuan sortzen dian kalteak, baita ere trafikoan, udaltzen lan nextan, orduan gauza gutxi baldin bat ditu, beste bat gehiago. Ezer gehiago ezin ditu. Eta bigarren pregunta azke horikai galdera da itxerko batzan da normatukoa erretegimenduen temakin. Itziarko batzordearena ez da finkoa, azkenean proposamen bat itziarko oso alkateak ere galdetu zuen, eta pintzatu dut justo hilabete honetan dana ajustatua da, zelenago abetzen dugu eta azte-bete lehenago aurreratzen dugu osoko bilkura, orduan nago ziur, baina gian 12an edo 17an saiatu berutzatik, azte daten edo bestean. Hala ere, dena dela gauzak alik eta landuen eramateko alik eta azkarren jakina hasiko da. Hau da, azte beteko zeakin gutxienez eta alun baldin bada, azkarra. Sí, unas preguntas. Una es sobre la comisión de participación y esto igual te toca a ti. Todavía no se ha hecho ninguna reunión, no sé si tienes planes. Lo mismo, bildu nintzen aste honetan, edo pasadan astekoaren bukaeran, jo nintzen Gipuzkoako Foru Aldundira, eskatu diet mesedez parte hartzen inguruko ikusita oain arte, ez dela gaia landu udaletxean eta ez teknikariak eta politikariak hortan ez daudela trebatuta, galdetu diet ze zerbitzu eskaintzen dituzten, eta horren arabera txosten bat helaraziko da, nun hainbat aholku ematen dian, eta horrekin nahi dudana da deitu batzorde bat hilabete honetan bertan, behintzat alderdi politikoekin adosteko zein izan beharko litzateken bidea, nola ikusten dugun izan beharko litzatekela batzorde honen lan egiteko modua, eta ondoren zabaltzen joan, pixkat hor markatzen da bide horri horrekin. Tengo otra pregunta, muy concreta sobre, en concreto, la Comisión de Cultura y la cantidad, la partida que se destinó al estudio del futuro de la autoescuela. Les comento esto porque estuve metido muy de lleno en todo el proceso y se llevaron unos compromisos. Uno de ellos era asignar esa cantidad para examinar la viabilidad de un futuro de la autoescuela, no perder ese legado y de alguna manera cubrir las necesidades en disciplinas artísticas del pueblo que ahora mismo está un poco a los que ver. Entonces quería saber si eso se iba a cometer, si había un plan al respecto o cómo lo está haciendo. 10.000 euros. Partidari dagokionez ez dakit hor plan zehatzik dagoen, kontua da hor ere herritar talde bat aida mugitzen, nahiko lan txukuna egin zuten uda partean eta jardunaldi batzuk antolatu zian, eta horren baitan saiatu zian batzen arte eskolak emandako ondarea, utzitako ondare horren berreskurapen bat eta pixkat belaunaldi berri helaraztea, eta hortik anatea zuten sentsazioekin ikusi zuten parte hartzea nahiko ondia dela, zala, interesa eta bat, eta hor badakigu, eta gure helburua bai da, talde horrekin harremanean pixkat ikustea, hor zerbait egin behar baldin badugu, kontuan edukitzea alor horretan mugitzen ari direnekin. Azkenean bestela, izan alda gure ekimenezko zerbait, baina gero benetan etekinik ateratzen ezaiona. Maila teknikoan ez dakit zerbait zehatzen. Nik esan gehiago gire nahi, bai arte eskola biziriteko ekin eta hitz egin ez dula, beraiek maila baten handiolik jarraipen bat eman nahi die, diote, ez da, berritu da berrian edo udara aldera, berriro,
eta bai eskatzen zuten, hasi zen lan hori, aber nola egokitu aldegun gaur egun egoerara eta ikusi zein izan daiteken horren urratza, ezta? Partida horrekin printzipioz aurten ez da ikutu, ez da egin lanik horren inguruan, orduan hor gelditu da, ikusi dako dugu urtea amaieran zer egin, ezta? Horren urteari begira jarri dagoen partida hori, hitz egin beraiekin, beste erabateko partiden bat izan behar da, beste izan behar da, gutxiago edo. Sí, se entiende. Lo único que creo que sí que habría que diferenciar un poco es la estrategia de ayuntamiento, sí aprovechar pues, la fuerza, el apoyo, las ideas que puede tener ese grupo, pero ya había una estrategia clara de solicitar un estudio para que unos técnicos especializados en la materia vieran esa posibilidad. Y eso fue una propuesta además que no partió de nuestro, bueno, no inicialmente, pero sí cogimos el relevo y el compromiso de plasmarlo. Entonces, yo creo que sería la pena dejarlo ahí y no avanzar en ese camino, en el nuestro, Nik zehazkien gai hontaz, beste bakarrikan ezautzen dut berri ekimena, baina, begiratuko dugu eta zizo garatu aldugu ere, edo galdetuko izut, pixkat ikerketa hori ze hori agetan den, ikusteko zen nukan horret Ikerketa hori egina dago? Ez, egiteko, zatik hori... Vale, besterik? Está un poco... felicitaros un poco por el tema del plan de gobierno, las acciones concretas que habéis presentado, pero luego también quería comentar que la participación, nosotros, ¿te acuerdas que yo en más de un pleno te mostré la disponibilidad de participar en ese plan, dando ideas, colaborando? Y a nuestro juicio se nos ha quedado un poco corto. O sea, la única aportación fue un email que tuvimos que mandar a esa dotación. Entonces, vemos que si se ha hecho un plan pues, ambicioso, o como se le quiera denominar, pero que no cuenta con el respaldo del resto de fuerzas del ayuntamiento. Entonces, yo creo que sería bueno conseguir involucrar al resto de fuerzas. En este caso, de Barranza y nosotros, para poder garantizar que eso que estamos vendiendo realmente se pueda ejecutar, porque si no estaríamos vendiendo pues, una fantasía. Entonces, creo que no es difícil y que podemos hacerlo, pero echo de menos ese paso. Vale. Ya. Lan hori dugu, eman genuen horren berri, argi geratu zen, eman zela horren berri, eta esan zen ekarpena jasotzeko zehona. Kontua da, gai estrategikotaz, zuek zaudete batzorde guztitan, eta hor daude, ze ez dago, lan hortan ez dago ezer berritzailea. Ez dago ezer, gauza berritzailea noski daudela, baina ez dago ezer dana, superproiektu bat edo ideia bat, hor gauza gehiena daude, batzordetan erten dian ideien arabera, kontrastatuta daudena, proiektu pixat estrategikoak izan aldiena herriantzako, kontua da, nire bitzat, abia puntua aman komunikoa zala. Eta horretaz gain, iriki gendula, ekarpenak egitea. Eta interesgarri da, gobernu plan bat da. Hau da, gobernuak prestatzen duna. Errepikatu eke behin eta berriro ez dala parte hartzerik sustatu. Nire ustez, parte hartzea eskaini eta ekarpenak egitea eskaintzen baldin bada, ze gutxio. El concepto de participación que tienes es mandar un email. No es que no es da. Tiene que ser algo más ambicioso, en mi opinión, pero bueno. Kontua da, gobernu plan bat, dan formatua batikan, da ekintza plan bat bezala, plan estrategiko bat bezala, lantzen dana oinarri batzuk finkatzen ditunak, kontua da, parte hartzean, sakondu nahi baldin badugu ondo esan duzuen bezala, ze irarria da, parte ditza batzorrean, da noiz egin dugu, eta nola eta bat, mugitzen ari nahi sortarako, oinarri batzuk finkatzen, asesoramendua bilatzen,
Aurreko urteetan ere existitzen zan batzorde hori, eta hori behin batu zan. Orduan, orain, aurrelanketa bat egiten ari gara, partaidetza edo parte hartza egingo dela ez da esan egin da berriro partaidetza baizik eta horretarako oinarria jartzea. Gobernu plana, ez da berez modu parte hartzaile baten egin, bat denbora aldetikan ahalik eta azkarren ateatzea azalako helburua eta herritarrei erakustea beretan zer egin nahi da, elkarrizketak eman diaia da eragile gehienekin, zuekin. Herritarrek ondo dakiten bezala elkarrizketa konstante baten gaude, batzorde guztietan egiten dugu topo, eta nahi iruditzezat, oain esaten desun hau, badala horren antzespen bat, baina nik argi eta garbi esaten dizut. Nire ustez, iritziak partekatzen ditugu batzordez batzorde, eta kontua da ondoren, partaidetza batzordeak modu transversalagoan nola garatuko duen parte hartze dinamikak edo parte hartze prozesuak herrian eman daitezen. Gobernu planak irikitzen du horretarako aukera. Da, ekintza plan bat, eta batzutan adibidez esan laike egingo dugu lega argiteria aldatu eta izan alda prozesua ere horren hasiera, eta bestea da prozesu parte hartzaile bat martxan jarri. Ez dakigun bata edo beste izango da, baina hori seguruenik gure batzoretan ertengo da. Hau da, ulertzen dut eta interesgarri bezala hartuko dut ekarpena, baina ez da nire parte hartzearen pertzepzioa nik uste dut badakitela zer dan herritaren parte hartzea eta horretarako pausuak eta oinarriak finkatuko ditugula. Baina gobernu plana ez da hori, gobernu plana bat beste gauza bat. Besterik. Gainera egin gendun aurkezpena pasadan ostegunean eta itziaren ere eta zuen ere gonbidatuta zeudeten eta bertan ere azaldu duzin izan zen horren gonbidatia. Hortaz ba... Sí, estoy de Bueno, ba, honen beste ze amaitu zaren bat dugu.